Nire bila etorri ziren ziegara, zarata handiz eta bortizkeriaz eraman ninduten gela batera, antifaza jarrita. Gelan sartu bezain pronto konturatu nintzen zapaltzen duen lurra biguna zela, goma espumantzeko bat. Gelan argia zegoen. Guardia zibil bat nire eskumako aldean jarri zen eta belarri ondoan bere indar guztiekin oihukatu zidan. Vas a hablar. Oihu bakoitzaren ostean pi egiten zidan belarriak. Beste guardia zibil guztiak mutu, ez dakit zenbat zeuden. Jarraitu zuen, qué mal lo vas a pasar, Naya. Eta, yo te considero mi enemiga. Berehala, desnudate esan zidan. Ez nuen ezer egin. 3-4 guardia zibilen artean hasi ziren bilusten. Ni saiatzen nintzen erresistitzen, baina indarraz kentzen zidaten arropa. Esaten zidaten katxando jartzen ari zirela ni erresistitzeak. Lehenengo jertzea, kamiseta, prakak, playerak galtzerdiak kendu zizkidaten. Kulera eta barne kamisetarekin utzi ninduten. Barne kamiseta kentzen saiatzen ziren bitartean, bakoitzak beso batetik hartu eta beso bakoitza goma espuma zati batekin bildu zidaten. Rezintuarekin lotuta. Guztiz akoltzatuak nituen besoak. Eskuak estalita eta bezapera arte heltzen zitzaidan. Berriz saiatu ziren barneko kamiseta kentzen eta batek oihukatu zuen, arrankarzela, baina azkenean kentzea lortu zuten eta kulerotan utzi ninduten soilik. Atzean jarri zitzaidan oihuka zegoen guardia zibila, nire guztiz pegatuta, bere gerrialdean nire ipurdira guztiz pegatuta. Testualki esaten zidan, me pones katxondit, eta besteak barrez, komentarioak egiten zituzten nire gorputzaren inguruan. Nazka ematen niela, lepoa, aurpegia, ilea, titiak gorputza ikutzen zidaten, eta bitartean botila batekin ur hotxotxa botatzen zidaten burutik bera eta lepotik bera. Behin eta berriz errepikatzen zidaten, ya te hemos dicho que lo ibas a pasar mal, eta ia zenbat denbora aguantatuko nuen horrela. Nire metalesko kutxan sartzen saiatzen nintzen. Hotza, ez da nire gorputza. Ez nuen oioruk egiten, ez nuen negarrik egiten, ezin nuen. Gomazko zati handi bat jarri zidaten besapetik bera. Gorputz guztia estaltzen zidalarik. Bi besoak altxatu zizkidaten eta esan zidaten. Brazos en cruz, mantendu behar nituela. Jaitzi nituen, berriz altxatu zizkidaten oihukatzen zidaten bitartean. Gurutzean mantendu behar nituela. Jaitzi nituen berriz. Batak besteari esan zion poltzak ekartzeko. Plastikozko poltza bat jarri zidaten buruan. Lepotik guztiz estutzen zidatela eskuekin. Arnasa hartzen hasi nintzen eta plastikoa barnera sartzen zitzaidan. Itotzen nintzen. Hortzekin puskatu nuen poltza, ez dakit zenbat denborara. Berriz jarri zidaten beste poltza bat, barre egiten zuten. Eroskiko poltzak mierda bat zirela, hobeagoak lortu behar zituztela, baina nahi bezain beste poltza zituztela. Praktika handia zutela poltzak estutzen. Sore behatzen manintzen ere jarraituko zutela. 2 minutuzen inguruko zerbait aipatu zuten, ez dakit 2 minutun eraman poltzarekin edo zer. Poltza jarri zidaten batean arnasa esartzen saiatu nintzen, sora bihatzeko, ia horrela gelditzen ziren, baina ez nuen asko iraun. Ez daki superbibentzia instintua den edo zer, baina berriz hasi nintzen arnasten poltza barruan, eta era berean itotzen. Saiatzen nuen hortzekin puskatzen poltza, baina ezen erreza, lepotik estutu eta aurpegira estutzen zidaten ere, eta ezin nuen poltza hortzekin hendu. Ituko nintzela pentsatzen nuen. Azkenean zorabiatu nintzen eta lurrera erori edo bultzatu ninduten, ez daki seguru. Zorabiatuta nengoen, baina ez nuen konorterik galdu, kontziente nintzen gertatzen ari zenaz. Lurrean nengoela, nire gainera bota ziren, poltzaia da ez nuen buruan. Saiatu nintzen indarra egiten, alde egiteko, gainetik kentzeko. Argi gogoratzen dut nire buruari min egin nahi niola, burua hormaren kontra jo nahi nuela, dena bukatxoa nahi nuen. Baina ezin nintzen mugitu, gainean nituen,
Buruz gora jarri ninduten eta ur pila bat bota zidaten aurpegira. Ura sartu zitzaidan sudurritik. Ezin nuen arnasa hartu eta ura botatzen zidaten. Momentu horretan eztanda egin nuen. Ezin izan nuen gehiago aguantatu. Nahi zuten dena esango niela, esan nien.